duzute Ainhoa Ulloaren antzerkia. Kaixo, nik Ardota naiz eta antzerki honetan kontalari izango naiz. Kaixo, nire naiz eta antzerki honetan Ainhoa Ulloa izango naiz. Kaixo, nik Alejandra naiz eta antzerki honetan elordari izango naiz. Kaixo, nik Juliana naiz eta antzerki honetan Mitxel izango naiz. Kaixo, nik Xue naiz eta antzerki honetan Txerria izango naiz. Kaixo, nik Pau naiz eta antzerki honetan Juliana izango naiz. Kaixo, nire Iñan naiz eta antzerki honetan Atea izango naiz. Kaixo, nire Eneko naiz eta antzerki honetan Txitoa izango naiz. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan Txitoa izango naiz. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan Txitoa izango naiz. Kaixo, ni Carmelen naiz eta antzerki honetan Txitoa izango naiz. Bazen behin Ainhoa Ulloa bere 6 txitoekin bizi zen. Pio, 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 pio. Vale, ama. Pipi, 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 pipi. Hala! Ibale, ba! Eta bere lagunei laguntza eskatu zuen. Zerria lagunuka dira zu landatzen. Ez. Itxia lagunuka dira zu landatzen. Ez. Abatate lagunuka dira zu landatzen. Ez. Lagunuka dira zu landatzen. Ez, ez. Eta bera bakarrik landatu zuen garialea. Ni bakarrik landatuko. Eta garialetik landare bat hasi zen. Hala, landari handi bat, lagunuka dira zu hauek jasotzen. Ez, ez. Asko nekatuko gara. Ni bakarrik hartuko dut. Eta lagunei laguntza eskatu zen errotara joateko. Nuka dira zu errotara eraman. Ez! Asko nekatuko gara. Eta Ainhoa Ulloa bera bakarrik joan zen errotara. Nur dira zu irina. Bai. Eskerrik asko. Eta Ainhoa Ulloa bere irinarekin bizkotxo bat egin zuen. Bizkotxo bat egingo du. Emango diguzu tarta zatitxo bat. Ez eta ez. Nire txitoentzat da. Eta bere bizkotxoa 6 txitoekin jan zuen. Hori